bizitzen, ez ondo ez, esango den, baina guk itxie martxoak 13 ez genuen bazkarik afarik eman, gobernuk gaindu horretik, Eusko Jaurlaritzak gaindu horretik jatetxek eta izteko, elkarteak ide junto ginen eta erabakia hartu genduen ezin gendulako bermatu segurtasun neurrik ez langile, ez bezerontza. Hiru alor bezala dauzkegu ez, jatetxea, zuzenen, bezeroak, janak eta, bazkarik eta afarik emateko. Gero nekazaletxea, baita bete-bete genduen, martxo guzti hartuta zeon, nola daun lotuta zagardotegikin, San Joseko puente, kaste santu guzti hori ja bertan bera gelditu da. Eta gero zagardo salmenta boteian. Bai, mentzen digu bain salmenta ikia, baina, klaro, nun salduko deu jatetxe danak itxita badare, elkarte danak itxita badare, orduan, pues danen, galera kaundik. Txotx garaien beti izaten ditu langileak eta, oin kudea oin barko dugu hori, nola bai gu eta bai behaiek aldan gutxina galtzen eta. Aigea, pues oin, bodegako lanak egiten, garbitasunak, boteiaraketak, etiketatuk, alden neurrin lanen, ez? Baina gerora zer, gerora guk txotx garaia galdutzat ematen dugu. Galdutzat ematen dugu, ze hau luzera jundungo dela iruitzezaku, apirila bukaeran berez txotx garaia amaitzen da, baina ekitaldi asko ingurukoke kolokan daude baita. Zegamako maeratoia maiatzan bukaeran da, nik kolokan ikusiko nuke. Orduan, jendea berriz animatzea kosta ingo da. Kezkea danontzat iguala, noiz arte iraungo don, eta ia txotx garaia badijola eta pena hundikin, eta boteian asuntokin, bai, klaro. Orduan, iriki arte konsumoan gelditu egiten da. Eta nekazaletxea nekaturretik danak igual baita. Danak geldituta, danak anulaziok, inseguridade handia. Aste santua pikuta junda, eta